Kaixo herrikideko ikasleak, hau da, box bat. Dauzkagu baloiak eta zakuak, bizikletak, abdominalak egiteko tramankulua, arraunak, erk bikeak, eskia, barrak eta bere diskoak, esterilla batzuk, soka salto egiteko sokak, goma batzuk, sokak, trepatzeko sokak, anillak eta barrak, eta bukatzeko mankuernak, ketelbelak eta kutxak. Hortaz gain, hemen daukagu trineoa eta hau egiteko zesped moduko hau, worm edo gusano izeneko zaku erraldoi hau, ikusten duzuen, eta wallballak. Material asko, ez da? Oain, alterofilia egingo dugu. Hortako, zapatilla berezi hauek jarri ditut, eta hauek dira ariketa nagusiak hemen. Lehenengoa, snatch. Bueno, lehenik eta bain magnesioa jarriko. Hau da magnesioa. Barra ez debistatzeko. Ikusten ez dutenez, barra eta bi pisu daude. Hau da, snatch. Bigarren ariketa, clean. Hirugarrena, jerk. Laugarrena, thruster. Eta bosgarrena, cluster. Orain, gimnastikoak egingo ditugu. Eta hasiko gara, barrako gimnastikoekin. Hiru ariketa nagusi daude. Pull up, hau dela. Chest to bar. Eta bar muscle up. Orain, jarraian, egingo ditugu lurrekok. Desberdinak daudela. Lehenengoa, pinoa. Ibiltzen. Oain, handstand push-up, dala pinoa, baino flexio batekin. Oain, anilletara pasako gea. Hemen, ring muscle up egingo dugu. Eta bukatzeko, soka, bomberok bezala, gora eta bera. Ariketa metabolikoak egiteko 3 makina nagusia. Arrauna, assault bike. Eta eskia. Ariketa metaboliko batzuk sartuko ditugu. Batetikan, soka saltoa. Double under edo single under. Bat edo binaka egin da. Banaka. Eta binaka. Urrengoa, kettlebellakin, swing. Yep. Hirugarrena, box jump over. Eta bukatzeko, burpeeak.